Orain adjektiboekin arituko gara. Ikusiko dugu nola funtzionatu egiten duen adjektibo hitza. Horretarako aztertuko dugu hemen eredu hauetan magna hitza eta bere varianteak. Hemen dauzkagu Europa magna est, Nilus magnus est, Brundisium magnum est, Hispania et Gallia magna sunt, Nilus et Rhenus magni sunt, Brundisium et Sparta magna sunt. Guazen ikustera hitz guztiek ze elementu dituzte. Oso erresa da, evidentea da. Daukagu alde batetik elemento finko bat, aldatu egiten ez dena, honi lexema deitzen diogu, eta beste aldetik daukagu elemento bat, aldakorra. Eskema hau ikusiko dugu errepikatzen hemengo hitz guztietan. Laburbilduz jarriko dut ele, eta hemen lexema eta morfema esanez. Hirugarren zaldian magni daukagu eta berriro. Daukagu lexema eta morfema. Bigarren erroan, bestein beste, magnaik ikusi dezakegu eta egitura errepikatu egiten da. Daukagu hitz guztietan elementu finko bat, errepikatu egiten dena, izki guztiekin, eta bestea aldakorra. Ahora, bilduko dugu hemen daukagu informazioa. Orduan, ikusten dugu, daukagula elemento bat, fijo mantendu egiten dena, eta da magn, eta honek hartu ditzake bukaera desberdinak. Hau dira us, a, eta i, ae, eta a. Sailkapen honekin informazio gehiago bildu dezakegu. Ikusiko dugu ze informazio den hori garrantzitsua izango da. Lerro honetan dago irizpide berdin bat, eta danak izatea singularrak, gure itzulpenetan goiko esaldiak itzuli egiten badugu, kasu guztietan horren esanahia, horren itzulpena izango da handia, ezta? Europa handia da, Nilo handia da, eta Brindisi edo Brundisio handia da. Orduan singularra. Euskerak ez du erakusten latinak daukan desberdintasunik. Eta bigarren lerroan daukagu hitzoie guztiak plurales daudela. Kuadro honetan erabili dezakegu informazio gehiago ere bai. Kontutan hartu behar dugu, hemen zutabean daukagun irizpidea da hitz bukaera hauek maskulino generoa adierazten dutela, a eta ae femenino generoa, eta eta a neutroa. Beste kontzeptu bat, honi deitzen diogu bukatzeko generoa. Eta beste aldetik hitz hauek edo bukaera hauek ematen diote adjektiboari ahalmen bat, eta da sujeto moduan funtzionatzea, sujetoa izatea, edo eta atributoa izatea. Hau horrela denean, esaten da hitz hauek edo bukaera hauek dituzten hitzak daudela baita nominatibo kasuan ere.